Thank you very much, and a very good... Eskerrik asko, Bruselatik egunon denoi. Gaur, aurkeztu nahiko nizueke programa bat, azalduko dizuet zer nolako erkarpena egiten duen despoblatzearen aurkako borrokan, zer nolako taktikak eta lanak egiten ari garen Bruselatik. Hauek dira gure eremu ruralak, gure landa eremuak. Oso leku ederrak dira, hemen dago espazio ugari, aire freskoa, natura inguruneak dira. Eta egia da, landa eremuek oso espazio egokiak eskaintzen dituzte, bizi kalitate hobea eskaintzen dute, eta behar bada, bizitza merkeago baterako aukerak emate dituzte, etxe bizitza aldetik eta produkzio aldetik, baina hori, ala badirudi ere hori ez da horrela. Askotan zer gertatzen da? Ustezko abantaila horiek hor daude, baina desabantaila handiak sortzen dira, adibidez, kalitatezko enplegua falta da, azpiegitura onak falta dira, informazioa falta da, arraioa falta da, komunikazio sareak falta dira, eta gainera osasungintzako zerbitzuetarako sarrera ere falta izaten da, eta bestelako zerbitzu publikoetarako sarrera ere bai, entretenimentu pribaturako aukerak, dendetara joateko aukerak, eta jendeak balantza jartzen ditu abantailak eta desabantailak, eta orduan azken batean erabaki bat hartzen dute. Eta zer gertatzen da? Hau bereziki gertatzen da gazteekin. Pentsatzen dute, sentitzen dute bizitza hobea izango dutela, aukera hobeak izango dituztela beste leku batzuetan, hau da, desabantailak handiagoak direlako, abantailak gaio, eta horren beste erabakitzen dute hortik alde egitea. Eta alde egiten dutenean, izugarrizko arazoa sortzen da eremu eta zonalde horietarako. Bereziki, nagusiki landa eremuak diren ingurune horietan. Populazioa galtzen da, jende gutxiago gelditzen da, eta laneko adinean dauden jende gutxi gelditzen da eremu horietan. Eta beraz hor fenomeno bat gertatzen da, despoblatze fenomenoa gertatzen da leku horietan. Hemen, zifrak ikusiko ditugu, Eurostatek prestatutako zifrak ditugu iruditan, poblazioaren egitura ikusiko dugu adineka. Eta zer nola aldatzen ari den 2015-etik, hasita 2022 bitartean nola aldatu den. Goiko geruzan ikusten ditugu jende gazteak, persona gazteak, erdikoak, laneko adinean dauden pertsonak, eta azken zutabean ikusten dugu laneko adinetik gora dauden pertsonen kopuruak. Eta ikusten dugu, nagusiki hiri eremuetan, erdiko eremuetan, eta nagusiki landa eremu diren zonalde horietan, ari gara geroz eta jende nagusiagoa edukitzen eremu guztietan, baina azkarrago ari da gertatzen hori, prozesu hori azkarrago gertatzen ari da, landa eremuetan. Eta oroar populazioa handitzen ari da zonalde urbanoetan, baina nagusien kopurua asko ari da gehitzen nagusiki landa eremu diren lekuetan. Hemen ikusten ditugu nola hazi den populazioa leku batetik bestera. Eta ikusten dugu nahiko beldurgarria dela, ikusten dugu zer gertatzen ari den Europar Batasuneko bazer guztietan. Ikusten badugu zer gertatzen ari den ekialdean eta hegoaldean. Ikusten dugu oso azkar ari direla despoblatzen leku horietan. Zonalde gorriak dira benetan kezkagarrienak. Eta fenomeno hori, benetan, gertatu daiteke edo oso probablea da gertatzen jarraituko dela. Datuen arabera, datuek erakusten digute populazioa aldatzen ari dela, eta proiektzio bat egiten da 2021-etik 2050 urte bitartera, eta proiektzio horien arabera, badakigu populazioaren jeiste hori gertatuko dela nagusiki landa eremuetan. Beraz, fenomeno sozial honen irudia ez da baikorra. Eta horregatik hain zuzen ere, behar dugu politikak martxan jartzea horri aurre egiteko. Europar Batasunean badugu landa eremurako luzeko plan programa bat, ekintza plan bat, eta plan horretan badugu plataforma bat,
landa eremuak bizi berritzeko. Beraz, hor badugu politiken bitartez erantzuteko, pentsatzeko moduko, modu kontzeptual moduko bat. Guk erantzuna pentsatzen dugu, politiken bitartez nola erantzun ikusten dugunean, hasieratik ikusten dugu hor hainbat osagai daudela. Batetik, badugu osagai multzo bat, osagai horiek badituzte kanpotik datozen osagai batzuk, eta hor sartuko lirateke aktiboekin lotutako elementu horiek, kapitalarekin lotutakoak, eta bestalde baditugu beste elementu batzuk barnekoagoak, eta horrekin lotuta legoke adibidez gobernantza. Eta zentzu horretan, landa eremuko despopulatzearen arazoari aurre egiteko behar duguna da politika jakin batzu jartzea, neurri jakin batzu jartzea eta era anitzekoak izan beharko dira. Horretarako hitz egin beharko dugu adibidez enpleguari buruz, teknologiari buruz, digitalizazioari buruz, inguruneari buruz, baina bestalde hitz egin beharko dugu funtsezkoak diren ondasunei buruz ere bai. Eta horretarako estrategia batzuk ditugu integratuak maila lokalean, maila regionalean eta maila nazionalean ere bai. Hori behar dugu. Eta kasu honetan gure kontzepziotik abiatzen baldin bagara, funtsezkoa da maila anitzeko gobernantza. Gobernantza bat behar dugu, zeinetan mundu guztia inplikatuta egongo den. Berrikuntza behar dugu, kooperazioa ere bai, tokiko lankidetza eta kooperazioa behar ditugu. Hemen, ikusiko duzue esteka bat, hemen aurkezpenaren B aldean, eta hemen sakatzen baduzue informazio ugari jaso ahal izango duzue. Eta hemen azaltzen dugu ikuspegi hori, Europar Batasunean dugun ikuspegi hori. Beste aspektu garrantzitsu bat, despopulatzeari buruz ari garenean, hain zuzen ere atzean gelditzen ari diren eremu batzuetaz ari garenean, bada lan honetan jasotzen den hau. Lan honek hitz egiten du HKB-aren geografiari buruz. Honek baditu implikazio jakin batzuk demokraziarako, Europar Batasuneko demokraziarako eta Europar Batasuneko geografiarako noski. Dokumentu honetan lan egin du Europako eskualdeen batzordeak eta informazioa jasotzen du. Informazio hori oso lotuta dago aukera jakin batzuekin. Hau da, politiken bitartez bultzatu ditzakegun aukera horiekin. Guk problematika horri aurre egiteko martxan jarri ditzakegun politikekin eta neurriekin lotuta dago lan honetan jasotzen den informazioa. Modu orokor batean ikusten baldin badugu, ikusten dugu badaudela joera nagusi batzuk biztanlegoan, eta erantzunak, hau da, eremu politikotik hartu beharko diren erantzunak maila desberdinetan hartu beharko dira, osagai desberdinekin, elementu desberdinekin, lehena esan dudan bezala. Eta beharrezko izango da, gu oso jakitun izatea, ondo hartu behar dugu kontuan, une honetan Europatik prestatzen ditugun erantzunak izan behar dute, erabilgarriak, pertinenteak, eta jakin behar dugu ez direla izango arazo guztietarako soluzioa. Hori oso argi izan behar dugu. Informazio oso interesgarri izango dugu lan honetan beraz. Bestalde, zifra garrantzitsu batzuk. 5.000 milioi euro ditugu bideratzen ari garenak federren bitartez, 2023-2007 eremurako lider planaren bitartez, pakaren barruan dauden planak dira, eta ari gara bultzatzen 2678 tokiko lan talde, hori Europar Batasuneko landa eremuko biztanlegoaren 75% dago lider programaren estalpean, nolabait. Eta estatu kide gehienak daude gainerako 105% barruan, eta estatu batzuek esleipen handiagoa jasotzen ari dira, besteak beste Espainia bera. Lider programan baliabide mugatuak bideratzen ditugu. Batzuetan gertatzen da, baliabideak 1,5 eta 2,5 milioi euroko
tartea izaten dute programa guztietarako, tokian tokiko garapeneko programetarako, baina badira bestelako adibide batzuk, adibidez Espainian, zenbateko handiagoa jaso duten programak, eta nola nahi ere, lider ari da baliabide mugatuak eskaintzen esan dudan bezala, baina hala ere, ari esker proiektuak garatzen ari dira, tokiko proiektuak, behar bada kasu batzuetan proiektu txikiagoak direnak, eta gero zehaztuko du zer nolako ekarpena egiten den lider planetik, saiatzeko joera horri aurre egiten, hain zuzen ere despopulatzeari aurre egiteko jendea geratu dadin. Lider programatik balioa ematen zaio, ez bakarrik balio ekonomikoa, gainerako balio eredu batzuk ere ematen zaizkio landa ere muari. Eta hori ere garrantzitsua da. Jarraian, lider programari buruz hitz egingo dizuet, pieza bat da, Europar Batasuneko politiken puzle handi horretan, eta maila anitzeko gobernantzarekin lan egiten du. Ekarpen bat egiten du, bere kabuz ez luke noski lortuko joera hori geldiaraztea, naiz eta ekarpen garrantzitsua egiten duen. Eta lan egiten da bereziki tokian tokiko gobernantzaren mailatik, nik aipatu nahiko nituzke gakoak diren hainbat aspektu, batetik diagrama bat erakutsi dizuet lehen, hor barnera begira sartuko lirateke estrategiak, gobernantzarekin lotutako estrategiak. Eta lider, zentzu horretan, oso ongi dator aspektu horretarako, metodo jakin basagitzen duelako, eta zertaz ari naiz. Lehenik eta behin, lehen esan dizuedan bezala tokiko gobernantza hortxe dugu, tokian tokiko komunitateek erabakiak hartzen dituzte, tokiko garapenaren estrategien alorrean. Eta komunitate horiek identifikatu behar dituzte beren beharrak, beren lehentasunak, eta zer ikusten dugu, oroar? Modu honetan, modu parte hartzaile honetan, asko emaitza hobeak lortzen ditugula politikak ezartzerakoan. Tokiko garapenaren kasuan, erabakiak hartzen dituzte komunitateek beraiek, baina, horrez gainera, lan egiten da gaitasunak hobetzeko. Giza kapitalarekin lan egitea da helburua, hartara giza kapital hori bertan geratu dadin. Tokiko berrikuntza bultzatzen da, baina oso kontzeptu relatiboa da, testuinguru rurali buruz ari gara, ez dezaguna ahaztu, eta asko lantzen dugu sarean lan egitea, lankidetza bultzatzea, eta une honetan horretan dihardugu nagusiki. Gero badaude beste esperientzia batzuen adibideak, proiektu batzu martxan jarri dira komunitate batzuetan. Eta, halaber, garrantzitsua da beste aspektu bat. Aspektu hau jasotzen zen diagrama horretan, lehen, eta aspektu horrek lotura du narratibarekin. Hau da, zer esan nahi duen, landa eremuko zonaldo batean bizitzea. Hau da, eta esaten galdetzen dugu, ea zer dakarren horrek jendeak, ea arro dagoen leku horretaz, pozik dagoen horretaz, erraza egiten zaien, eta hor, liderrek narratiba hori eraikitzen laguntzen du, eta horre egiten du ekarpena baita ere. Eta tokiko garapenerako estrategiaz ari garenean, ari gara hainbat eratako proiektuei buruz. Proiektu horiek lotuta egon daitezke zerbitzuekin, eskala txikiko azpiegiturekin, tokiko produktuentzako laguntzarekin, tokiko bestelako zerbitzuekin, gizarte inklusioari buruz ere ari gara. Eta besteak beste, biztanlego gazteari zuzendutako proiektuei buruz ere bai. Bestalde, ingurumenarekin lotutako proiektuak ere egon daitezke hor. Eta ikusten duzuen bezala, lider proiektuan beste enfoke hori izango dugu. Marko kontzeptual hori dugu gure politikak aurrera bultzatzeko. Marko kontzeptual hori lehen aipaztu dizuedana. Edo nola ere aipatu beharra dugu, lider eskala murriztuko proiektu bat dela, tokiko eskalako proiektu bat, eta nazio mailako estrategiak funtsezkoak direla, benetan aurre egiteko landa eremuko problematika horiei. Eta estatu kidei dagokienez, estatu kide bakoitzak, lehen esan dudan bezala, baditu bere estrategiak,
Eta batzuk liderren parte hartzen dute horiek, laguntza jaso dezakete gizarte inklusiorako, eremu adimentsuetarako, inbertsio jakin batzuk egiteko energia berriztagarrietarako, gizarte inklusioko lanak egiteko, lehiakortasuna hobetzeko, elikagaiak produzitzeko kateetan lehen sektorean, eta hemen ikusi dezakegu zer nolako estatu kideak dauden. Hor, parte hartzen lerro desberdinetan, proiektu lerro desberdinetan, adibidez, enpleguan, eta beste hainbat alorretan. Esaten izuen bezala, liderrek balio erantsia ematen du, finantzaketaz haratago, proiektuetaz haratago. Eta ekarpen nagusietako bat da, hain zuzen ere, sarea bultzatze hori. Nik informazioa eman nahiko nizuek ekarpen horri buruz. Guk ikusi dugu, ibilbide honetan, lider programak batu dituela bazkide ugari. Kideak, era guztietakoak ditugu, bazkide ekonomikoak, bazkide sozialak, tokiko agintaritzak, bestelako bazkideak ere bai, erakundeak, publikoak zein pribatuak, eta konprometituta daudenak tokiko garapenarekin. Eta gainera, Europako Batasunaren sostengua dugu. Eta nik uste dut hor, dagoela gure lider programaren potentziala neurri batean, ark izan dezaken potentziala hortxe datza. Sareei buruz hitz egin nahiko nuke pixka gehiago. Nabarmendu nahi dut. Kideen 25%, zuzenean hartzen dute parte, erabakitzeko organoetan. Erabakimena duten organoetan. Eta, hain zuzen ere, proiektu horiek, ekarpena egiten dute maila anitzeko gobernantzari bultzatzeko. Lehen aipatu dizuedan gobernantza hori bultzatzeko diagraman agertzen zena. Izan ere, horri esker proiektuak hobeto garatuko ahal izango ditugu. Eta hemen ikusten dugun hau da portzentajea. Hau da, populazio gaztearen portzentajea, hain zuzen ere, erabakimena duten organoetan parte hartzen dutenen portzentajea. Kritiketako bat, egin zaiguna, izan da, parte hartzeko aukera eskasa dagoela. Eta datu hauen artean, ezin ditugu ikusi datu eguneratuak, Espainiakoak, beste herrialde batzuetakoak ere ez, izan ere datuak berandu jaso ditugu beti, baina zifra batzu behintzat ikusten ditugu, eta hemen adibidez ikusten da. Batez beste, biztanlego gaztearen 9% hartzen du parte erabakimena duten organoetan. Ez da nahikoa, gazteek ere uste dute ez dela nahikoa, baina badaude salbuespenak, adibidez Kroazia. Baina garrantzitsua da, hor, pertsona gazteak sartu ditzagun erabakimena duten organismoetan hartara, hori bultzatu ahal izateko, adibidez, ekimen bat dugu, Europar Batzordearen ekimen bat, gazte komunitatea sortzeko. Lider izango diren gazteen komunitatea. Ekimen horiek lan egiten dute tokiko ekintza taldeekin, horretarako taldeak edo plataformak sortzen dituzte pertsona gazteentzat, parte hartu eta involukratu nahi duten pertsona horientzat, eta neurri horiek nik sostengatu egiten ditut, oso garrantzitsua iruditzen zait pertsona gazteek parte hartzea. Zakita hemen areto honetan, zema pertsona gaztea dauden, ezin dute mendik ikusi, baina garrantzitsua da parte hartze hori bultza dezagun, entzun ditzagun. Eta orain, une honetan, hain zuzen ere zuei hitz egiten ari naizen une honetan bertan, baditugu komisionatu batzuk bilatzen ari direnak pertsona gazteekin, komunitate horietako ordezkariekin, eta bilera bat egiten ari dira une honetan bertan. Eta guk protagonismo handiago eman nahi diegu, politiken prestatze lan horretan, haiek parte funtsezko eta parte oso garrantzitsua baitira zonalde ruraletako despopulazioaren arazoari aurre egiteko lan honetan. Orain arte, alderdi atseginenak, azaldu dizkizuet, argazki orokor horretan, baina orain, aipatu nahiko nituzke bestelako aspektu batzuk, lotuta daudenak hain zuzen ere, guk Europar Batasunetik egin dezakegun horrekin. Hau da, zer nolako proiektuetan inspiratu gaitezken,
zer nolako proiektuetatik ikasi genezaken. Adibidez, web orri bat dugu, eta hemen jasotzen ditugu adibidez, ekitaldiak. Hemen jasotzen dugu zer nolako ekimenak ari diren martxan jartzen. Eta hau da, Europako PAC-aren Europar sarearen web orria. Hemen jardunbide egokiak ikusten ditugu, zer nolako proiektuak ari diren lantzen jardunbide egoki horiek. Eta nik uste dut proiektu horiek islatzen dutela atzean dagoen errealitate hori, gure lanaren atzean dagoen errealitatea, gure proiektuen atzean dagoena, eta zentzu horretan iruditzen zait inspiragarri dela. Aipatu hemen batzu bakarrik jarri dizkizuet, askoz gehiago daude noski. Adibidez, baditugu adibide jakin batzuk, irudi hauetan, proiektu txikiak dira, baina garrantzitsuak. Zerbitzuen alorreko proiektuak dira hemen pantailan ikusi ditzakegunak. Eta web orrira sartzen baldin bagara, ikusi ahal izango dugu proiektuaren deskripzio bat, zer ikasi duten, zein izan diren punturik arrakastatsuenak, punturik behar bada oker egin duten puntuak, eta horietatik guztietatik ikasi ahal izango dugu. Nik uste dut zoragarria dela, hau ikustea, izan ere, adibidez, Alemanian hasi ziren belaunaldi arteko proiektu bat lantzen. Eta hor hasi ziren zerbitzuak trukatzen. Adibidez, pertsona batzuek denbora librea zuten, eta hor hasi ziren haurrak zaintzen, adibidez. Eta zerbitzu batzuk oso sinpleak dira, eta ari dira ematen proiektu horietako baten barruan, eta amaieran belaunaldi arteko kooperatiba bat bihurtzen bukatu zuen, elkartasuna bultzatzen zuen kooperatiba bat, belaunaldien artekoa gainera. Beste proiektu bat ere badugu, Letonian. Eta izenburua da etxola. Etxola edo aterpea. Aterpe horretan, gizonak, inguruko gizonak, brikolajea egiten dute. Eta proiektu horrek aukera ematen die trebetasunak ikasteko ofizioak ere bai. Ez bakarrik trebetasun horiek, baizik eta lagundu egiten die beren ongizatea, beren buruko ongizatea hobetzen. Beste ekimen batzuk ere badaude, oso interesgarriak. Eta oso interesgarria den historia bat ere badago. Hain zuzen ere, proiektu horietako batean mikroekimen bat dago, gazteentzat. Funts bat sortu da mikroekimenak bultzatzeko, eta kasu horretan, parte hartzen dute pertsona gazte horiek, erabakiak hartzeko prozesuetan ere bai, tokiko ekintza taldeen bitartez lortu zuten gazteak inplikatzea proiektu honetan. Ez hori bakarri baizik eta parte hartzea handiagoa izan zezatela komunitatearen bizitzan ere. Badugu beste adibide bat, adibidez, Lituaniako landa eremuan, beste proiektu bat dago hortz klinika batean, eta beste kasu batean Finlandian osasungintzarako sarbidea errazteko zerbitzu mugikor bat. Mediku zerbitzu mugikor bat. Eta bestalde, badaude ekimen batzuk bisualizatzen laguntzen digutenak. Adibidez, zer nolako garapen potentziala izan dezakegun landa eremuko zentroetan. Nola erabili ditzakegun espazio horiek, zonalde horietan, eta proiektu horiek edukitzeak nola laguntzen digun plangintzak egiten, imaginatzen, eta gainera proiektu horien bitartez, nola jarri gaitezken harremanetan gure zonaldeetako beste eragile batzuekin lankidetza bultzatzeko. Funtsezkoa da, noski enplegua bultzatzea, hartara biztanlegoak aukera izan dezan, erabaki dezan landa eremu horietan gelditzeko, hementxe baditugu adibide batzuk baina ez dira beste askoz gehiago daude noski. Adibidez, proiektu batzuk baditugu adibidez, batzuek balorizatu egiten dituzte produktu tradizionalak, tokikoak, adibidez hemen ezkerretan,
pasta tradizionaleko tailer bat dago, Greziako landa eremu batean, beste batzuk ere bai, adibidez, Portugalean urruti dauden landa eremuko produkzio organikoa bultzatzeko proiektua ere bai, produktu biologikoa lantzea dituztenak, eta katebei desberdina parte hartzen duten bestelako programak eta proiektuak ere baditugu. Adibidez, Finlandian, ari dira lan egiten hub batzuk edukitzeko, zentroak edukitzeko, lana bultzatzeko landa eremuetan. Espainian, proiektu interesgarriak daude. Adibidez, badago kosmetika naturaleko linea bat, eztiarekin egiten dena, eta badaude beste adibide batzuk ere azken hau, kasu. Turismo komunitarioa bultzatzeko proiektu bat dago, Lituanian, landa zonalde bat bultzatzeko, bisitari gehiago jaso ahal izan ditzan. Eta lehen aipatu dizuet narratiba. Zein garrantzitsua den narratiba landa eremuetan. Hau da, narratiba positibo bat eraiki ahal izatea, hartara zonalde ruraletako jendea harro egon ahal izan dadin eremu horietaz, bizileku duten eremu horietaz, eta proiektua ditugu narratibaren inguruan ere. Adibidez, Hungarian, badugu programa bat, han eskolako kurrikulumarekin lan egiten dute, eta kasu honetan komikiak daude, komiki batzu sortu dituzte, komiki horietan hitz egiten dute, aipatzen dute nolakoa den bizitza landa eremuetan. Oso irudi positiboa transmititzen dute. Eta badago beste proiektu bat ere, behin eta berriz aipatzen dugun horren inguruan, hau da, zein garrantzitsua den belaunaldien arteko ikasketa. Proiektu hau, alderantzizko tutoretza deritzon horrei buruzkoa da. Kasu honetan, arrakasta izan du, esperientzia horrek. Eta gainera honek erakutsi du ezagutzak trukatze horrek lagundu egiten diela gazteei komunitatean involukratuta eta daudela sentitzen. Gainera beste proiektu batzuk baditugu kazetariei ahotsa emateko, hau da landa eremutako kazetariei ahotsa emateko. Hain zuzen ere, irudi positibo hori helaraz dezaten komunikabideetan. Eta beste adibide bat ere badugu. Landa eremu adimendunaren plataforma, eta hori Espainian garatzen da. Beste proiektuetako bat, askoren artean, aipatu ahal izango genukena, da belaunaldien arteko elkartasunarena. Eta nik horietako batzuk ekarri ahal izan ditut, adibide batzuk ekarri ditut, aisialdirako espazioen inguruan, aurrentzako espazioetaz ari naiz. Honek adibidez, arrakasta izan du, baina ikusten dugu, ohikoa dela, espazioak sortzea, aurrentzat, persona nagusientzat, eta horrek bizi eredu aktiboagoa bat bultzatzen duela. De Factory proiektu bat da, eta hor voluntarioek parte hartzen dute. Gazteak, helduak, nagusiak, hor ikasi egiten dute. Lanbide berriak ikasten dituzte. Eta persona nagusi horiek dira irakasle, gazteenentzat. Eta honi esker, hobetzen da konfiantzaren sentipena. Persona gazteen artean lan merkatura sartu ahal izan daitezen errazago. Badago beste adibide bat, Finlandian adibidez, eta hor persona nagusiek haurtzaindegietara joateko aukera dute. Eta han hitz egiten dute beren esperientziari buruz, astean behin joan ohi dira. Prozesua oso sostengagarria da, oso jasangarria da, eta horri esker
belaunaldi desberdinak hurbildu egiten dira. Niri iruditzen zait oso alderdi garrantzitsua dela giza kapital hori lantzeko orduan. Ikusten duguna da, Finlandian ikusten dutena da, zein garrantzitsua den, bakarrik ez sentitzea. Jendeak ez zuen bakarrik sentitu nahi. Eta proiektu hori esker, pertsona horiek harremanetan egon zitezken. Herbeeretan ere badaude adibideak. Ikusten dugu zer nolako ekimenak egon diren, adibidez, belaunaldi arteko paseoak, ibilbideak, bultzatzeko, normalean paseatzera ateratzen garenean, hitz egiten dugu, gurekin dator hornekin, eta honek elkarrizketa bultzatzen du, sare soziala, gizartearen sare hori euten du. Hauek dira adibide batzuk. Adibide hauek islatzen dituzte aspektu batzuk oso beharrezkotza jotzen direnak landa eremuko komunitate askotan. Oso aspektu garrantzitsuak dira komunitateak aktiboak izan daitezen, komunitateak biziak izan daitezen. Eta batzuk baino ez ditut aipatu, proiektuetako batzuk baina uste dut 1000 baino gehiago direla, eta gaur azaldu dizuedana da aukerak eta txiki bat. Nik animatzen zaituztet, datu basean sartu zaitezte, begiratu bat eman iezaiozue Europako proiektu sareari. Hemen badituzue datuak harremanetan jartzeko, adibidez tokiko ekintza taldeekin, adibidez proiektu martxan jartzeko, badugu informazioa estek hauetan. Eta esparru orokorrera bueltatzen baldin bagara, politikarako esparru orokorra, hori ere jasotzen da, horren berri ematen da estek hauetan, datu baseetan ere jasotzen da, eta badugu plataforma. Lehen aipatu dugun landa eremuaren biziberritzerako plataforma. Hortxe duzu esteka, horren sartzeko ere. Pentsa ezagun gai hauen inguruan, adibide hauetan jasotzen dituzten gaien inguruan garrantzitsua da, badugu mintegi bat ere, hemen dugu informazio gehigarri guztia, xehetasunak, nik laburtu dizuedan honi buruz, orduak emango nituzke honi buruz hitz egiten, baina proiektuak nabarmendu nahi izan ditut, beren kabuz komunitate garatu dituzten proiektuak direlako, eskerrik asko.